Ez dira aukera kontrajarriak. Familian eta jatorriko komunitatean hizkuntza bat erabiliko dute ume batzuk, eta eskolan eta euskaldunekin beste bat, euskera. Zure familia euskalduna bada, partekatu zure altxorra. Ez soilik familiako umeekin, beste familia batzutako umeekin ere bai. Zure eskolako ume guztiengana euskaraz zuzendu. Gonbidatu ume horiek familiaren jarduera batzuetara ere bai. Erraztu aisialdiko jarduerak euskeraz, eta erraztu ume guztiek haietan parte hartu ahal izatea. Eta azkenik izan sentibera besteen hizkuntzekin eta soilik euskarara erakarri besteak, zeuk ere adierazia deitasuna besteen hizkuntzekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.